Kaixo, egun arratzaldeon, zemoz geha. Euskari buruz, ez zitanua. Euskari eta Euskaldunei buruz. Ze jokabidetan egon behar genukeen sortzen zaizkigu, askotan epaiek, askorei, sortzen zaizkigu. Hori inberko litzeke bi hizkuntzetan, hori inberko litzeke horrela eta eske hor sartzea geha, nahi doleko euskarie danok, euskaldune danak eta buru pixke dunak, nik uste nahi dula euskari irautie eta euskara jatorrena gainea, jatorrena. Beraz, lehenengo atal batek esango nuen dela euskaldun motak, Horretaz ere, euskaraz dakitena eta ikasi dunez, euskara bat ola pixket eta bertan sakondu ikusiz, euskari buruzko lanak eta danak esango nuke, ikako hizkuntzi mendeatzi umetatik jasota gurasun gandik zenditik, balio kiarrizku da hori. Eta untxe, kafesne bat hartzen nahi nitzela, aldaman nituen hiru emakume, ni baino nauzio hori. Eta haiek entzuti esan da oindik izketan nahi dikoi eta ingo dute oindik izketan. Eskola baten jardutie orduetan da orduetan baino askoz aberaz gara jo. Behaten hartien ika noka hotzite joen hori, emakumin arteko eta nesken arteko ika. Ze egoki, ze garbi, basari, kalea jetxituk basarritara eta dira, hori da balio bat ikera harrile, Euskaldun mota bat dago bizidana euskeraz eta ez dana arduratzen gehiagoa, nahi ditu gauze gondo itie, nahi ditu ordo den teknikari guzti hauek, gaur egungo teknikari guzti hauek bere lana itie, eta gaina benetan esan da ez dute behaien burun balio ikusten, bertan barrun bizi dilako. Euskaraz bizi galako, orduan bakiu, eta orduan nik ez daget. Nola agertu berreken kanpoa eta zer eginez, hori beste batzun lana da, kanpo agertzeko lanetan dabiltzen kontu da hori hori da. Beste euskal batzu daude euskaraz ikasi dutenak pixka bat minus baten, esango duke minusbali baten danogakigu, filologo asko daudela ika ez dutenak mendeatzen filologo titulu duen edie euskaldun asko daude eunirokuen ere ez dutenago horrela jaso behaien zendilen, euskarie, eta orduan gertaliteke esan ez ni guztizko euskara jatorra dut baina batek jaso duna ikako hori anai hartien da, anai harraban hartien eta lagun arteko eta zendilen da ikusi egiten du hori, baina gaur egunin da nola edo ala egin eta aurrera, neurri baten. Orduan, horretaz ere lan gehiago enberko litzeke, hainbeste teknikari izan da, esateko, hau da, bide horretan da, baina ez dakit egiten dan hori. Esan, zuzena hori da, eta gure Euskal Telebista eta Radio Euskadi, Euskadi Irratia eta horietan pixke txoruta lerduna egiteko euskarakin jardun berrien askotan ala jarroteelako. Benetan atera, benetako euskara hori jatorra dana, eta jator hori da jatorritik datorkigune jatorra. Eta hori da teknikari baten lana, ikustien dagoen jatortasun hori, eta jatortasun hori aurretik jarri teknikamente bertan leku, danontzako leku horietan. Eta kendu zaborra, edo ez da nahi iristen maila horietara, Nahiz de
Guk iten baldin badau oitu gure gazte jendie leherdo gehietan egile izan da. Edo asmo honenak intana, Ni ez du egiten, baina ez gara eredugarritek izarte bezala, eta ez dakik baina eredu nolako izen berluken, nolako baten esatenik, ez? Hortan asma berdotenik aiek. Asma berbali magu. Eta orduan, pixka bat ikusi euskal dun mota horiek, ez? Adibidez, Diario Baskon idazten du Nikolas Zendoia, izena zanengoet, Gipuzkeraz idazten du. Are, hori die, bitxi batzuk, osea, joia batzuk, zaten, Ara idazten dune. Zergatik, guztiz, gaur arteko euskeri gordeta ateatzen dituleko lorak, zengoen dukenok. Benetako lur hortatik, ateatzen nahi da bere lorak, eta esaten ditun erak, eta die benetan miresgarriek, eta gaina nik topatzetan beti irakurtzet hori. Diario Basko taberna baten, zatik, benetan dalako gure betikukin elkartzea hori irakurtzea. Eta beste testo batzuk teknifikaotekuk eta die, landara hidroponiku bezala, euskeraz. Eta horiek, euskaldun mota badana, euskeraz bizidana, eta hartzen ditunen hidroponiko hori izatzen du. Ulertze, txerriene. Zeratik egiteko hori. Ez da holako, teknikaien lana ez da halako ondo egiten. Berdu, jator hortatik datorrena, ez teknifikazio berri hauekin eta latinizazio eta mile kontu kinbete liburu pilo bat eta idazki pilo bat inok ez ditunek irakurriko. Eta gaina denborekin hor geldiko dinak, laukatu benetan histori bat eginez, behainentzat balio garri dena, diru publikokin pagakoana, eta gero benetan ez dana gauzatuko erreien aurreka bat, zango nukerik aurrera jute hortan. Gero daude euskerin aldeko motako personak, ematen du euskerin alde, korrika ingoet. Edo euskerin aldeko naiz ni eta beti euskeraz itzengoet eozen lekutan, ze euskera motakin egin nahi ziten hori. Ze eredu sortzen nahi naiz ni, nire nahi horrekin. Oso ondo da nahi, borondatik, nik hori inoztineko. Baina, argi ibili, aldeko izeti ez du nahi izeti, benetan eredugarri izeti. Eta horrekin asko egea, ikusi dezagun, ze motatako euskaltasune, bat abertzaletasune bi, eta zaletasunek agertzen nahi gehan, eta ze eredu mota sortzen nahi dan gure herritarren artien. Nik hor esango nuke, jabetuin berdeule benetan eredugarri kontuk zein dien. Euskaldunek agertu berdeu hori nire dutxezat, zaletasune eta mota eta eredugarritasun horiek uztartute. Eta politika, azkenin izango nuke, zerra politika? Politika da landu berditugun lekuk, tokilek hori gorde eta aurre amateko eta gehiago izeteko. Adibidez, sostenibilidad eta sostenible. Euskeri heltzeko berdan oinarrizko basarri esan. Eta gaur egun da zuntzitu indeu. Lurre izurratzen balima da. Lantara geztien lehenguko izango, eta nahi de ipini izen euskaldune zeakin o pentsau edo bestia, eta gero batan besteko hortan galduengoa, galtzen nahi da. Eta guzti horrekin, politika horietan, politikuk ere zein aukera horretu. Euskeraz,
ala muguz itxiten duten zeak, politikoek. Eta gainera pentsau hori eredugarria ala, bere politikan eta zea eta jardun batekin hor ze egia egiten. Ze egia egiten. Euskaraz agertu berduna itxiten, izen berdu eredugarria. Eta bezala hau edo isilik egon da. Eta isilik geldi dut esan ez nik erdera sobetu iteat, eta euskaraz honi entzun. Nire euskarikin trakastu bagarrik musate eta pentsatu zuen kristona da bina izela. Eta nire euskara hori hobetzen zaiako naiz nire etxin. Eta nire inguruen kalien eskolan lekun. Gai zen arte. Baina, karo, eredugarri pentsen ditugu. Txoaketiek esaten eta ala muzko zeatan. Jardun nahiko eskasetan, eta hori jende oso hona da hola, Umiek eta gaztiek eta benetako errespetun eta benetako emanez, eredugarritasun hori emanez, azten balin bai umiek erdatzen dute, eta gaur daude ume pilo bat euskeraz bakile benak, baina ez dakile bena da, zertako inberdet nik euskeraz. Hoi da onditena, politiku zeratik euskeraz, guri alako, haino, eta ze, eta bestina, guri alako eta egin berdelo, bai, eta gero musikan aztega, eta musikako kanpoko zein talde ekartze dugu, guri alako, eta ekartzen balima dugu beste bat erdaduna, zeratik gaiz. Eta gaitu gustatzea gainea, eta instrumentu kanpoko gobaitu baldie, hor badao, esparru batzuk, benetan ez geana gai zaitzen euskal mundun. Ondo hau kanpoko guztile, baina hemen landu berdana politika mente esango dugu, edo gure aginta egin berla duena da, gorde irauteko behar dien esparru horiek. Basarriek eta kalien ere, horiek landu, beste dana, padezala nahi dunek bere potxikotik. Baina karro egunen, egitura guzti horiek, basarri egitura irauteko zen egituria, basarri da, eta basarri baten egitura hori izi berko luke kalin, hausuetan, basarritasun bat berko genduke, berbalin badeu, natulazi, janari egokilekin, euskari erabiliz egoki, harremanak izateko egoki, hori berdeu, benetan. Ezin dugu inoen, granja teknifikau, hidroponiko, lurretiken bereziteko umiek ateatzen, hasi, ezin da, hori da, euskariek goiti bera botatzi. Euskari bera, bitu, gauze erreza die. El ez nola da galdetxe zu batei eskolan, eta esan da, ura da. Ez jauna. Ura da, aquel. Hau da, hori da, ura da. Baina gara errezo, nola ingo dugu ba. Eta, zu zara, tu eres, ez jauna. Ez jauna. I aiz, tu eres. Nahi dunak begira dezala, baina hortako bere, ez begilek, hortako ere landu berdu, ulermena, Ez dakit balio garrian, baina bak ontaz itzin berrin gaude eta norabidie pixka bat aldau. Oin, bakite, Euskalduntanok aldun egiten egia, beti. Batzuk oso sartut eta bosta jola zaituela idaztiek eta kontu hauek eta liburu eta bestik, bestatzuk oso arduraute liburuk eta berdila eta produktuak, euskal produktuak eta berdirela, eta bai, baina honena dana da euskaldun eta ez dana euskaldune batiz bat gogo epiztu euskaldune izatien nahi Euskaldune izatien nahi eta hortako bidi da benetan euskarie eta euskarien historie eta zertako dan hizkuntzie gizakiletan eta gizakien, hizkuntzie ez da batena, hizkuntzi da taldina eta taldin
harreman egokilen sortuteko hizkuntzi dugu euskari hori agertzen dut behar. Eta hori, oinarte esanez etorri ziren euskaltzale guztiek, zakarantzire botata azkero. Zakarantzire. Venga, ondo izan da, ordu arte, gero arte, zaitu baita zen.